glukosaren flas neurgailua, glukosa modu jarraituan neurtzen eta emaitzak 5 minuturo multzokatzen dituen sistema da. Daukasun glukosaren maila zein den jakin dezakezu edozein momentutan, baita aurreko ordu, egun eta asteetako ere. Flas neurgailuak glukosa interstiziala neurtzen du. Neurgailu tradizionalek berriz odoleko glukosa neurtzen dute. Glukosa kantitatea ez da alabehar ezberdine, ehun ezberdinetan. Glukosemia egonkorra denean, berdintsuak dira emaitzak bi sistemetan, baina glukosa abiadura handian aldatzen ari denean, hipoglukosemiat esaterako edo otorduen ondoren, emaitzak ezberdinak izan daitezke. Hori, flas neurgailuaren dekalajearen ondorioz da, 5-10 minutokoa dena gutxi gora bera. Hau da, flas neurgailua glukosa kapilarraren 5-10 minutu atzetik doa. Datu hori, hipoglukosemiaren susmoa dagoenean, interesgarria da. Baliteke hipoglukosemiaren sintoma argiak izatea eta flas neurgailuaren emaitzak hori ez erakustea. Edo hipoglukosemia tratatu eta 15 minutura irakurketa 70 baino gutxiagokoa izatea. Bi kasuetan komeni da glukosemia kapilarra egitea eta hipoglukosemia baieztatzen bada tratatzea. Jakindakizuenez, tratamendua hauxe da. Likidotan disolbatutako 15 gram azukre hartzea eta glukosemia kapilarra egitea handik 15 minutura. Baliteke glukosa interstiziala oraindik ez izatea 70 baino gehiagokoa dekalajeagatik, bai ordea glukosemia kapilarra. Bideo espezifiko bat daukazu horretaz. Sistema hau, 2 eurokota txampon baten tamainoko zentsoreak eta freestyle irakurgailuak osatzen dute. Irakurgailua erabili ordez NFC dun telefono mugikorrak ere balio dezake. Horretarako aurretiaz, APP Libre Link izenekoa jaitsiko dugu. Beste APP ere badago, Libre Link App deitzen dena. Horri esker, mugikorreko irakurketak beste mugikor batean ikusi ahal izango dire aldi berean. Hori erabilgarria izan daiteke emaitzak beste norbaitek ere ikustea nahi izanez gero. Sensorea oso errez jartzen da. Aurretiaz desinfektatu den desoaren atzekaldean jartzen da. Ez baitago frogatute beste toki batean jartzeko. Garrantzitsua da gunetik lipodistrofiarik ez izatea irakurketako kerrak izan ez daitezen, eta hilerik ez izatea hobeto itsatzi dadin. Segurtasun handiagorako, komenigarria da sensorea bi irakurketa sistemekin aktibatzea, lehendabiziz irakurgailua eskanatuz eta ondoren mugikorra. Lehenengo irakurketak lortzeko, eskanatu denetik 60 minutu igaro behar dira. Jakin beharreko ezaugarri asko daude. Freestyle sistemak 40 mg-tik 500 mg-tara arteko glukosak neurtu ditzake. 40 mg-tik beherako glukosen kasuan lo azalduko da pantailan. Glukosa kapilarraren kasuan aldiz lo azalduko da 20 mg-tik behera. 500 mg-tik gora irakurketan HI high azalduko da. Gainera, komeni zaigu jakitea sentsoreak 14 eguneko iraupena daukala, eta iraupenaz ohartarazten du. Irakurketa 8 ordutan gordetzen ditu. Hortaz, ez du eskaneatu gabe egon behar 8 ordutik gora datuak galtzen direlako. Frogatua da, 3048 metroko altuerara arte funtzionatzen duela. Gainera, metro batera arte urperatu daiteke 30 minutuz. Ondo funtzionatzeko zehaztasun gehiago badauela argi badago. Adibidez, funtzionatzeko temperatura 10-45 gradu bitartean egon behar da. Eta biltegiratzekoa berriz 4-30 gradu bitartean. Bidaiatzeko momentuan kontuan hartu behar da eta ordezko esku ekipajean eraman. Hegazkinez bidaiatuz gero ez da komeni aireratu eta lurreratzerakoan eskaneatzea. Eta aireportuko segurtasuneko langileei jakinarazi behar zaie. Segurtasun arkutik eta ekipajearen eskanerretik
pasa daiteke arazorik gabe. Hau ezek dira sistemaren abantaiak. Sistema honi esker eguneko 24 orduetako glukosak ezagutzea posiblea da, atxamerretan sistatu gabe. Eta hori bizi kalitate eta konfort ezaugarritzat jotzen da. Horrez gain, eskaneatzen duzun bakoitzean, pantailan aurreko 8 orduetako glukosen grafikoa ikus dezakezu. Baita zein abiadura ari dena aldatzen ere, joera, gezien bidez. Azken datu hori oso ondo baloratzen dute erabiltzaileek. Glukosa interstizialak 5-10 minutuko dekalajea daukala kontuen hartute, joera gezia gorantzko zeiarra bada, glukosa kapilarrean 10-20 mg dezilitro gehiago izan daiteke. Kasu honetan, 248-248 euki dezakezu. Gezia, gorantzko vertikala balitz, glusemia kapilarra 20 mg dezilitro edo handiagoa izan daiteke. Hortaz, 248 edo gehiago izan daiteke. Joera gezia, horizontala bada, glusemia kapilarra antzekoa izan daiteke. Gezia, berantzko zeiarretara bada, kapilarrean 10-20 mg gutxiago euki dezakezu, kasu honetan 67-67 euki dezakezu. Eta gezia, berantzko vertikala bada, kapilarrean 20 mg dezilitro gutxiago edo are gutxiago izan dezakezu. Kasu honetan 67 baino basuagoa izan daiteke. Bai, alarma mezuak. Pantailak azaldu daitezken beste datu batzuk alarma mezuekin daukate zerikusia pantailaren goialdean ezkerretara azaldu direnak. Lau mota daude. Lehenengoa, glukosa basoaren joera. Alarma honek 15 minuto barru glukosa 70 mg dezilitro baino basoagoa izango dela ohartarazten dizu. Bigarrena, glukosa altuaren joera. Alarma honek 15 minuto barru glukosa 240 mg dezilitro baino altuagoa izango dela ohartarazten dizu. Hirugarrena, glukosa basua. Mezu honek glukosa 70 mg dezilitroko baino basuagoa dela ohartarazten dizu. Beraz, hipoglusemia daukazu. Laugarrena, glukosa altua. Mezu honek 240 mg dezilitroko baino altuagoa dela ohartarazten dizu. Beraz, hiperglusemia nabarmena. Oharretako edozeinetan klikatzen baduzu, zer egin behar duzun azalduko dizuten mezuak agertuko zaizkizu. Eta denbora tarte zehatz batean glukosa berriro egiaztatzeko alarma ipintzeko aukera ematen du. Horretaz gain erregistroak, glusemiak eta zetonemiak egiteko aukera. Irakurgailuak zein mugikorrak hauek idazteko ere ematen du. Razioak, intsulina dosiak, ariketak. Beste alde, mugikorren testu libreak idazteko aukera ere ematen du. Erabil ezazu, emaitzak aztertzeko eta tratamentua doitzeko lagungarria baita. Gainera, irakurgailua neurgailua ere da, glusemiak eta zetonemiak egiteko aukera ematen du behar duzun bakoitzean. Eta zure datuak aztertzen ditu. Sistema honen abantailetako bat datuak erraz aztertu eta irakurtzen direla da. Mugikorrarekin ere badago aukera datuak irakurtzeko, baina LibreView plataforman hobeto ikusten dira eta tratamendua doitzeko informazio ugari ematen duten grafikoen kopurua handiagoa da. Adibidez, unean bertan zure glukosen irudia globala ikusten duzu. 14, 30, 60 edo 90 egunetan. Astekoan zera ikus dezakezu. Aste osoko glukosak nola maitzen duzun eguna eta nola jaikitzen zaren, ikusi joerak. Mugikorreko datuak odeira doa zuzenean irakurgailukoak aldiz USB-eran jaitsi behar dira. Interesatzen bazaizu, zure kontua ospitalarekin lotu dezakezu eta kontsultan ikusi ahal izango genuke edo kontsulta online bat egin. Desabantailaren bat aipatzekotan badago pertsonaren bait gailua ikustea gustatzen ez zaiona.
Badago beste desabantaila bat, sektorearen pegamentuarekin kontaktu errepikakorrak izateak guneko erreakzioa alergikoak eragin ditzakela. Esan behar da ere, irakurketa erroreak izan ditzakela eta eskaneatzea lortzeko zailtasunak ere. Gainera, erori egin daiteke. Horrelako zerbait gertatuz gero, gertatutakoa hornitzaileei azaldu behar zaie eta sentsore berri bat erreklamatu. Harremanetarako telefonoa sentsorearen ontzian dago eta prezioa ere desabantaila da.